idea. ¿Verdad? Bueno, Gabón... Inferno. Gabón den hori berriro ere, eta... Bigarren zati hau azteko... Bueno, badaukagu gomidatu berezi bat. Eta... Nik uste dut neko egokia dela Benorrekin aztea, bai? Daukagu Basilio, Basilio Brujana, etxalo beroa behar zegoena, bai? Eta berak kantatuko digu, bertso poli bat kantatuko digu. Basilio, gure dosunean. Gantzatzeko enaiz gaur baina indartzen nau gaurko osak bertzolaritzan erdoan zengi egun dobide erresak sarri askotan izan zirean nitzat biden aldrebesak gaurko giro hau ikusiakin betetu doda samesa. Berso kantari hasi ginen da, horixe da gure lana. Entzuleekin aldan hurbilen gauzatzea harremana. Alperrik dugu izen pitin bat, alperrikakoa fama. Betegarri da aitona baten ametsak bete izana. Basilio den antxinaldiko gomutak etorri jataz, haren aleko txapelketetan bera partaide izanaz. Gaurko figurak lehengoak barik ezkara ezetako kapaz, neube amesa gaur betetu dot zu hemen ikusteagaz. Izaten dugu dena berde, dena lore, seguru asko argatik zaude, Basilio gizon kolore. Zu oso pozik egonda ere, guk pozik gaude ta doble. Etortze utxa gubiontzako nolan nahiko ore. Laro geta iru
urte soinean. Toindo aitaxe gozoan, zean uriko arbola batek dauka kukula osoa. Ai Basilion izelan nazen, apur bat kapritxosoa. Kanta uegizulaz kautxikiri, atara zentzon berzoa. Laska otziki joan zan baina, gokoan dogun sarriten, bada alako gizon argiak, egundo ez dira hilten. Askok dinue goian dakola, izarrandien argiten, baina nik dinot bera dagola, izarra jargi egiten.